ere kontuatu nintzen, euskal musikan batez ere begiratuta, jo, gehienak abeslariak zirela, eta ez neukala ez bateri jolerik, ez gitarra jolerik, eta bueno, ja emakumez bakarrik osatutako talderi, ez neukala, eta begiratzen hasita ez daude. Pixkatutzune hori aldatzeko, ez, edo sortzen da, ja, base bat, proiektuaren zako base bat edo. Eta ideia zen da pues, aldatzea, ez? Emakume gehiago musikara animatzea edo, ez? Mm-hmm. Eta hortik pues, sortzen da base bat, azte nahi hitz egiten zenbait emakume musikarekin, proiektua saltzen eta pues, pres daude, ez? Laguntzeko eta holan, eta aurrera hasten da proiektua. Mm-hmm. Eta pues, pixkal kudeatzeko sortzen da Emarro Kultur Elkartea. Mm-hmm. Eta igual, falta da hori, lehenengo emakume bat edo lehenengo emakume horiek beste batzuk hasteko, ez? Emakume batzuk bidea hastea, beste batzuk animatza. Hor dugu nahi dugu emakume hau, pues, jendea pues, ikusta, referenteak hartzea, osea, badaude emakumeak, orduan, ez haude bakarrik, ez? Zube bai animatu. Ezken aramen ez da ikusiko musika aldetik ze kalitate egiten den edo ez. Hori jendeak erabakiko du gustatzen zaion edo ez, baina gu baina dugu aukera emotea denei, ez? Danak aukera izatea musika jorratzera. Piskat gizartean eragina da, ez? Zelan hezitzen gaituzten be bai. Mm-hmm. Osea da, zergaitik adibidez daude emakume gehiago jotzen gitarra akustikoa edo pianoa edo biolina, eta ez elektrikoa edo bateria. Eskian emoten du be bai instrumentua dauzela generoakin erlatzen hauta, ez? Ez du, jendea ez du imaginatzen emakume bat bateria jotzen. Eta igual da, eta proiektuan behin nahi duguna da, hori aldatzea, normalizatzea edo, ez?